Ahí yo, de Werdion. Bueno, badatoz beste bideo batekin, bale? Bastante intentsoa da, bai, ingo dugu beroketatxo bat, eta gero, dia zortzi ariketa, minutu batekoak, bale? Eta hori biderri du, lehenengo serian, 10 segunduko atxedenakin, bigarren serian 20 segundu atxedenekin eta hirugarren serian 30 segunduko atxedenekin. Bale? Bueno, prest zaudete, ez dezute ezer behar, bale? Behar dezute lekutxo bat, bai, laukitxo bat, bale? Jarri objektu bat aurrean, beste dizketen, beste dizkuin, da beste datzen. Objektu gabe indaiteke, bale? Aldain, hola, pixkat, Gure imaginazioakin, zerbait ikutzea guazela bezala. Bai, ez dugu ezer behar. Ez, bueno, esterilla norbait nahi bali madu, ba, esterilla. Bestela, ba, ezer ez. Bale, bueno, astea guaz, beroketatxoakin asteko. Hasiko gea, bai, hanka baten gainen jarriz, eta lau objektu ikutu behar ditugu, bale? Lehenik eta behin, atzean, bale? Gero aurrean, gero eskubi, eta gero ezkerren, bale? Aldatzen dugu hanka berdina. Aurren zerbait ikutu, ekilibrioa, bale? Atzen beste gauza bat, orain ezkerren, eta gero eskubi. Bai, berdina berriro. Bat, bi, orain ritmo pixkat azkarrago baten, bale? Benga, bagoaz. Bat, bi, hiru, eta lau, berriro. Bat, bi, hiru, eta lau, berriz. Bat, bi, hiru, eta lau. Ekilibri gantzako, nik erabiltzen duten trukoa, da puntu fijo baten, bai, begira da, jarri, eta hor, mantendu, taka. Bai, bista kendu gabe. Venga, berriro beste bi aldiz eta aldatze deu eskubi eta ezker berriro aurrea atzea ezker eta eskubi bueno, pixkat moitu behar sentadillak ingoaz, bale? Bost, lau, iru, bi, bat, sentadilla, bat, bi, iru, lau, bost, animo, venga, sentadilla, goatu, bale? Ipurdia, ondo botatzera, ondo botatzera, hori da, fuerte, venga, mantendu, animo, venga, jarraitu. Beste bost, bat, bi, iru, lau, eta bost. Bale, oa ingoaz, belauna gora, bale? Bai, prest, iru, bi, bat, bagoaz. Venga, opa. Fuerte belauna gora, bai? Animo! Venga, gutxi falta zaigu. 20 segundo, mantendu. Apa, bost, lau, iru, bi, bat. Ale, oso ondo. Plantxa txiki bat ingo deu. Lehen? Besoak lurran jarri. Gorputza zuzen
eta mantendu gripa estutu. Beste 15 segundo. Aupa, mantendu el ánimo. Bost, lau, iru, bi, bat. Oso ondo, bueno, beroketa txikia bukatuta. Oain goaz, vale? Ya zatira guzira, minutu bateko ariketak. 10 segundo atxedena, vale? 8 ariketa. Serietik seria, minutu bateko atxedena izango du, vale? Minutu, minutu terdi. Bai? Venga, prest, belauna gora. Arimo. Lehenengo ariketa, belauna gora izango da, vale? Venga. Apa. Venga, eu xior. Markatu ondo, bai. Pam, pam, pam. Beste 20 segundo. Bost, lau, iru, bi, bat. Urrengo ariketa, bale? Aspak, bai? Aspak, humar deu, txorkatila kanpotik ikutzea. Bale? Besoak, demora guztin zabalik, eta ritmo, bale? Hartu ritmo bat, mantendu. Txorkatila kanpotik ikutzea. Ez bali mazete iristen txorkatila, ba, bueno, aiatze zeaten lekuan jo. Besoak beti gurutze baten, bai? Venga, opa! 15 segundu. Bost, lau, iru, bi, bat, vale, urrengoa, hanka bat, gurutzatu bestean aurretik, eskua gora, eta lurrek dutzea, iriste zeraten lekua jo, vale? Venga, opa. Honekin bukantutakoan, beste hankakin. Beste hankak gurutatuko deu. Eta berdina. Animo! Venga, 10 segundu. Bost. Lau, iru, bi, bat, eta beste hanka gurutzatu, berdina, bat, bi, oso ondo, animo. Venga, erdia beteta. Beste 10 segundu. Venga, utzi horri. Bost, lau, iru, bi, bat. Vale, eskiatzailea, bai? Eskiatzen bezala. Hau ba. Venga, ánimo.
Hop. Arraito. Opa. Venga, 10 segundos. Eta hurrengo ariketa sentadia. Ánimo. Venga, eskiroie. Bost. Lau. Iru. Bi. Bat. Vale. Sentadia. Venga. Opa. Ánimo. Bosgarren ariketa da beste hiru faltan. Lehenengo seria bukatzeko. Kontuatu bat zeate, atxedeni gabe indeu, bale? Lehenengoan, atxedenak enduta. Bai, gai gehanako, atxedeni gabe indeko. Ánimo. Fuerte y purdi atzea. Venga, beste 10 segundo. Iru. Bi. Bat, azkena. Vale, hurrengo ariketa. Puntero. Pam, pam. Patada batzuk eman aurrean. Pa, patada, patada. Vale. Venga. Apa. Dantza bezala, asko dantza hori dugu. Iapa. Venga, opa. Seigarren ariketa hau. Beste bi faltan. Lehenengo seria bukatzeko. Bost, lau, hiru, bi, bat, bale, urrengo ariketa. Eskuak, hemen goran, kukulia eta jartzerea, eta buelta oso bat. Ale batea, eta bestea. Beitu, musikakin batea, turn around. Beste aldea berdina. Berriro. Venga, beste bat. Aupa. Eta berriro. Venga, hau eta beste bat eman gugu denbora. Azkena. Bale, urrengo aniketa. Burpik, bale? Eskuk lurrean jarriko iteu. Hankak atzea luzatu. Eta gora. Venga. Hankak luzatu. Eta gora. Hankak luzatu. Eta gora. Venga, jarraitu. Ánimo. Venga. Beste hiru. Bat. Bi. Eta hiru. Oso ondo. 30 segundo atxedena. Eta berriro hasiera goaz. Bale, orain bai. 20 segunduko atxedenekin ariketa. 20 ez. Barkatu, 10. Bale, 15 segundutan berriro hastegea.
Amar segundo guachena. Prest. Vos segundo, me da una hora a Estegea. Vos. Lao. Iru. Bi. Bat. Guacen. Ánimo. Venga, ánimo, beste 30 segundo. Eutsi gorri. Bost, lau, iru, bi, bat. Atxeden 10 segundu. Urrengoa aspak dia, bale? Prest, iru, bi, bat, bagoaz. Zabaldu ondo besoak, eta beti mantendu berdinak, bale? Guatu. Txorkatila kanpotik ikutu behar dela. Venga, 30 segundu gehiago. Animo. Amabo segundu. Venga, eutxi hor. Bost, lau, iru, bi, bat. Bale, 10 segundu atxedena, urrengo ariketa, bale? Agiteko, hanka gurutzatu aurretik, eta gora eta bera. Prest, bost, lau, iru, bi, bat. Eman! Fuerte! Venga, azkeneko 20 segunduk, 10 segundu atxedena eta beste hankarekin. Venga, eutxi. Bost, lau, iru, bi, bat, 10 segundu atxedena eta beste hankarekin. Prest. Bost, lau, iru, bi, bat, eman. Venga, opa. Beste 30 segundu, eta hurrengoa eskiatzailea dator. Bost, lau, iru, bi, bat, eskiatzailea. 10 segundu, eta bagoaz. Best, bost, lau, iru, bi, bat, ega, hop, hop, ega, fuerte, que usta salto un igual,
¡Oh, Beto! ¡Fuerte! ¡Fuerte! Venga. Elche. Elche. ¡Oh! ¡Fuerte! ¡Venga! Hogeita hamar segundu gehiago, mantendu! Ega, hamar segundu gehiago, eta sentadilla datorrero. Eutxi hor, eutxi. Iru, bi, bat, bale. Sentadilla, iru, bi, bat, eman egurra. Bi hankak sorbaldan altueran, eta ba. Beste 20 segundo mantendu. Iru, bi, bat, hamar segundo atxeden aurrengoa, puntillak. Prest, bauaz, pam. Eman, hop, hop, hop. Venga, fuerte. Hogeita hamar segundu gehiago. Amar, behatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, iru, bi, bat. Amar segundu atxeden aurrengoa, kukulietan bai, iru, bi, bat, animo, buelta. Alde batea, bestea. Bestea. Bestera. Hogeita hamar segundu gehiago. Eutxi. Buelta. Beste aldera. Amamos segundo, venga, bi vuelta de yo. Bat. Eta azkena. Vale, osondo. Azkena. Burpik. Bai. Prest. Venga, bost. Lau. Iru. Bi. Bat, eman, hop, gora, hop, gora, gora, gora. Hogeita hamar segundu gehiago, animo.
Venga. Pero miño, tú vas de coche, ¿no? Ánimo. Chiorri. Ama, segundo. Azkeneko bi. Bat. Eta bi. Artu arnasa. Gura edan. Azkeneko seria falta zaigu. Vale? Venga. Zer muntzazte ondo. Asi zerate izerritan pixkat. Ibai. Azkena falta zaigu, bale? Artu arnasa. Bai, azkena azka hogei segundu atxe dena. Baina intentsitatea guk ino ingo jo. Bale? Bueno, prest. Amabo segundu eta bagoaz, bale? Bega, prestatzen jun, belauna gora aztegea. Bagoaz, bai? Egurra, zortziarik eta txostik ez. Bost. Lau, iru, bi, bat, bere launadak. Venga, intentsitate hoi, bai, ritmo, ritmo, ritmo. Hori da. Ritmo, ritmo, ritmo. Eutxi horri. Hop, hop, hop. Ba, ba. Venga, amago segundu. Bost, lau, iru, bi, bat. Hogei segundu atxedena. Aspai datozte horain, bale? Bai, venga. Amar segundu. Eta bagoaz. Nahi den ritmo sartzea, bale? Ritmo, bost, lau, iru, bi, bat, eman, bat, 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 bat. Bega! Estutu! Pa, pa, pa! Bega, bega, bega! Eutxi horri. Venga, hogeita hamar segundu. Ritmo gora. Hamar, behatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, iru, bi, bat. Atxelena, hogei segundu. Oaingoaz, gora eta bera, hanka gurutzatuz. Bale? Prest. Bost segundu eta bagoaz. Gurutzatzen jun. Bost, lau, iru, bi, bat. Ritmo, pa. Bega. Sartu ritmo, gai? Venga, galtzeate. Aupa! Hogei segundu! Eutxi horri! Amar, behatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, iru,
bi, bat, atxede eta hogei segundu, beste hanka ezkerra tokatzegu, bale? Amar segundu eta bagoaz, prest, venga ritmo, bale? Bagoaz, ba! Venga, Uchi. Amar segundo. Va. Bost, lau, iru, bi, bat, oso ona, venga, hoi segundu eta eskiatzaia, animo, venga, prest, beste ritmo baten eskiatzaia, bale? Venga, iru, bi, bat, guazen, pam, pam, pam. Ha, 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 Eman, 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 pa, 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 venga, vamos a hacer ritmo de gotea, ánimo, haz que nada, ha, ha, Emanor, agua, agua, ritmo, ánimo, Eutxi! Iepa! Amar segundu! Bost, lau, iru, bi, bat, atxedena! Hoi segundu! Sentadilla guain, bale? Venga, hartu arnasa, zatiri gorena datorrain, prest, bost, lau, iru, bi, bat, eman. Venga, ritmoa, gora. Venga, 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 venga. Hogei segundo. Eutxi. Eutxi. Amar. Behatzi. Zortzi. Zazpi. Sei. Bost. Lau. Iru. Bi. Bat. Ona. Punteo nagoaz. Venga. Iru ariketa besteik ez. Bale. Amar segundu. Eta bagoaz. Bost. Lau. Iru. Bi. Bat. Punteo. Venga. El chorri. Venga, 25 segundos.
Venga, apunte hoy. Eutxi. Amar, behatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, iru, bi, bat. Hogei segundu atxedena. Eta kukulia tangero, bale? Falta zaizkigu iru minutu eta bukatzen dugu, bale? Venga! Prest, kukuliatan! Bauaz! Buelta! Buelta! Beste aldera! Beste aldera! Venga, opa! Eutxi horri! Ánimo! Hogeita hamar segundo! Beste aldera! Beste aldera! Bestera! Azkeneko bi buelta! Eta bukatze deu, azkena. Yeah! Riberan! Hogei segundu! Eta azkeneko ariketa! Burpik! Bega! Oso ondo, eh? Jasta bukatuta dago! Azkeneko ariketa txobat! Bost! Lau! Iru! Bi, bat, eman, luzatu, gora, luzatu, gora, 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 gora. Aupa! Venga, hogeita hamar segundu! Eta bukatuta! Venga, bost burpita, listo! Bat! Bi! Hiru! Lau! Eta bost! Bueno, hartu arnasa, bale, hau izan da dena. Guain lasaitzeko, bale, nik beti, egiten etena, musika, bueno, enengo gure dan, arnaskera pixka jetxi, lasaitu, bale, segure ditartu dut ikan bota, eta egiten etena lurrean bota, erabaki edo aukeratu, abestik da, txai bat, gure guztokoa, lurrean bota hona buruz gora, bale, handiketa edo lurrean jarrita, eta abesti osun zehar, zuhurretik hartu arnasa, ahotik anbota, gorputza buruekin lasaitzen jogun, hanka lasaitu goitut, eskuat, bale, hola, gorputzeko eta guztik, lasaitu arte, abestia mutatzen den bitarten, bale? Asi gau izan da dena, espero gustatu izana. Aizzer di pixkat. Ni guztu egotezu dela, ezta? Bueno ba, beste bat arte. Eskerrik asko. Adio.